Finantzen Euskal Kontseiluaren bilera dago gaur eta ekarpen legearen lokarria askatzeko beste aukera bat izango dute Jaurlaritzak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek. Zein da lokarri hori? Hiru lurralde horien arteko desadostasun handiena dela esan daiteke. Jokoan dagoenak pisu handia duelako. Kupoa kenduta itunpeko zerga bidez bildutako dirua nola banatu behar den arautzen badu ekarpen legeak. 2007an eguneratu zuten azkenekoz. 5 urterako izan bertzuen, baina 2012tik luzatuta dago eta ordurik ez dago modurik izan ura berritzeko. Kontua da, Arabari eta Gipuzkoari luzeegi egiten ari zaiela luzapen hori uste dutelako egungo irizpideak nabarmen kaltetzen dituela. Ekarpen legeak diru sarreren 80%tik gora ematen dio EAeko administrazio publikoari. Jaurlaritzaren eta aldundien kasuan 80% baino gehiago da. Apur bat gutxiago udaren kasuan. Zenbaki horien atzean daude osasuna, hezkuntza, zerbitzu sozialak eta azken finean politika publiko guztiak. Baina gaur ere nekez lortuko da akordiorik ekarpen legearen inguruan. Josu Erkoreka gobernu bozeramaileak esan duelako ez dutela gai zerrendan sartu ere. Gipuzkoak ordea uste dut denak asebetetzeko moduko proposamena duela eta akordioa ez du igurruti ikusten. Gaur bertan ikusiko da baikortasun horrek oinarririk baote duen.